Agurterdi, Gorka Palazio irakaslea naiz eta bideo honetan erakutsi dizuet programatxo bat, egia esan nabigatzaile baten luzapena baino ez da, programa bat hain zuzen grabazioak egiteko, pantailan ikusten dena grabatu ahal izateko, ezta? Gainera, aukeratu alduzu atal bat, parte bat, edo ostantzean, pantaila osoa, nahi duzuen bezala. Bideo hau ere, horrelatxe dago eginda, eta esan dezagun, lehenengo eta behin, hemen pantailan ikusten duzuen bezala, Chrome, Brave eta Chromium navegatzaileetan erabiltzen luzapena da. Hortaz, Chromeren web aplikazioen dendara joan behar duzue, sartuko gara orain ikusi zuen, eta hor, bilatu behar duzuen programa da Awesome. Awesome Screenshot and Video Recording. Beraz, zuen bilatzailean jartzen duzue Google-en edo DuckDuckGo, Awesome Screenshot Extension Chrome, nik hemen DuckDuckGo egin dudan bezala, eta web storera joango zarete. Eta hortxe, aurkituko dituzue ezaugarriak, ezaugarri nagusiak, egia san, 2 milioi erabiltzailek ja erabiltzen dute, edo erabili dute inoiz aplikazio hau. Bi aplikazio batean, alde batetik pantailakantak egin alizateko, eta gero bideo grabazioak ere egiteko, ez da? Bi aukera horiek dituzue. Bueno, esan bezala, hortxe asaltzen dira gauzak, alata guztiz, pentsa dezagun doanikoa dela, baina beste ezaugarri batzuk nahi baldin badituzue, awesomescreenshot.com web orrialdean sartzen zarete, eta hor, orain ikusten duzuen bezala, hortxe daude prezioak eta lau aukerak, ez da? Hau da, doanikoa, ez duzue zer ordaindu behar, eta aukera daukazuen 5 minutu baino laburragoak diren bideoak egiteko, grabazioak egiteko. Erresoluzioa 720 pikselekoa da, beraz nahiko ona, gainera 16:9 formatuan, eta 20 bideo edukitzeko aukera, 20 bideo hain zuzen odeian, ez da? Gero beste hiru aukera horiek dituzue, ezaugarriak hobeak dira, jakina, baina guretzan ikuste dut irakasle normal batentzat, ikasle batentzat, nahikoa dela, doanekoa da, eta ondo. Alata guztiz, badaude, bai beste aukera batzuk, open source-ekoak edo kode irekikoak, eta bat azaldu behar dudana da, beste bideo batean azaldu dudana da CamStudio, hemen daukazuena pantailan, open source da, eta antzeko gauza bat egiteko balio dezakena, ez da. Bueno, Awesome Screenshot web orrialdea hauxe da, sartzen zaretenean hemen daukazue Chromera bidaltzeko luzapen bezala aplikazio hau, Awesome Screenshot, eta gero, hor estentzioetan, oain Brave nabigatzailea nago, eta hemen ikusten dituzuen nire estentzioak, eta lehenbizikoa oain funtzionatzen ari dena, grabatzen ari naizelako, zuzenean, zuzen Awesome Screenshot. Aukera polita eta doanekoa, guztiontzat. Eskerrik asko.